me atreví a ver. Voy a respirar. Momentu bat egon zen historian non mapak zuri zeuden eta Europarrik etzen lurralde exotikoetatik pasa. 19. mendearen erdialdean, kolonialismoaren eta imperialismoaren pentsamoldearekin lurralde ezezagunak zeharkatzen hasi ziren, eta begi hoiekin ulertu eta berrikusi behar ditugu haien historiak. Esploratzaileak izan ziren euren oinekin mapa hauek marraztu zituztenak. Baita idatzi zutzi ere euren esperientzi eta abenturak. El mundo da vueltas a tu alrededor y no piensas que nada es como quieres que sea nunca. Ziur aski esploratzaile hitza aipatu dudanean, agian zuen irudimenean gizon bat ikusi duzuen. Haiek izan baitziren hau egiteko aukera eta baimena izaten zuten bakarrak. Eta hori goraipatu izan dute beti historialari gizonek. Historiako zati handi bat euren pertzepziotik iritsi baitzaigu irudimen kolektibo konkretu bat eraikiz. Baina egon ziren emakumeak ere. Abentura hauen arriskuez gain, gizartearen oniritzirik gabe, aurrerago mapetan azalduko ez ziren bideak ere iriki zituztenak. Orduan, emakumeak gizonak baino gaitasun gutxiagoko gizakiak zirela ulertzen zen. Etzen edonolako adorea erakutsi behar, orduko gizarteari aurre egin eta barruko senak esaten zizunari eusteko. Akaso lurralde misteriotsuetako ostotza itxiko basoak baino beldurgarriagoa zen emakumeentzako eguneroko normaltasun ezbidezko hori. Mila 1860 urtean, Le Tour du Monde aldizkariak 4 emakume esploratzaileen kontakizunak jaso zituen. Eta horri esker gaur egun gurean izango ditugu Ida Pfeiffer, Lisa Barbier, Alexandrine Tiné eta Florence Bonsas esploratzaileen historiak. Bestelako errealitate baten protagonistak izanik, beste ikuspegi bat ere bazutela agerian gelditu zen. Eta horren inguruan solasteko gurean dugu Eider Arruti Sánchez, Zumalakarregi Museoko Hezkuntza eta komunikazio arduraduna, bertan baitute egun 19. mendeko esploratzaileen erakusketa. Arratsaldeon, Eider. Ongi etorri. Ui, barkatu Eider, nik itxi duzure mikro, Arratsaldeon, Eider, orain bai, ongi etorri. Arratsaldeon. Orain bai, arratsaldeon bai horixe. Zer modu zaude? Ondo. Horretatik vuelta, ni baita pixketa astelenak egin. Bueno, astelen raro honi vuelta emango diogu. Bueno, nonde jaiotzen zaizuela emakume abenturazale eta esploratzaileen inguruan eduki digitalak sortzeko aukera? Zezuek duzuen erakusketan ez daude zehazkian bertan, azalduta, euren bizietza eta istorioak, baina bai eduki berezi batzuk sortu dituzuela euren inguruan, ala? Bai, une honetan, ditzen zait? Une honetan, museoan dugun erakusketa da, 19. mendeko esplorazioen ingurukoa, eta bertan bai daude pertsonaian bat edo beste, baina ez da zehazki emakumentan zentratua da erakusketa bat. Eta, bueno, martxoan 8 egunean, esan genuen, aukera perfektua da, han hemenka topatu ditugun emakume hauei nolabait, altavoz modun edo edukia sortu, eta nolabait aurkezteko, ez? Antxik komentatu dezuen modun, baina urte bete daño gehiago da konfinamentua eta guzti hau izan deunetik, eta horra hasi ginen gu eduki virtualakin ez, eta, bideoak, audioak, eta alako gauzak ez. Eta esan genuen, bitutze politia hau, podcast bat edo egin, audio bat edo sortu, eta nolapait zerbait erresa zabaltzeko eta jendeak entzuna izateko. Eta benetan interesgarria atera zen formatua edo izan zen, eta bali izan zigu erakusteko nola benetan arraroak zian, harribitxi batzuk dian emakumeak bat zeuden garai hortan mundua esploratzen, eta gaina zen nolako emakumeak. Hori da, eta horren inguruan hitz egingo dugu orain, ze izenak esan bakarrik ez, ezagutu ere egin behar ditugu, ezta? Hasi gaitezen Ida Pfeifferrekin. Nor zen Ida Pfeiffer, Eider? Ida Pfeiffer izan zen emakume bat, bere bizi osoan zehar amestentzuna bidaiatzeakin. Berak nahi zuen bidaiatu eta mundua ezagutu. Baina,
esan dugun moduan, 19. mendean emakume izatea ez da batere erresa, eta kasu honetan beak itxaron behar izan zuen bere seme-alabak handitu arte eta beak 45 urteko alargun bat izan arte bidaiatzen hasteko. Saldu zituen, pertenentzi gutxi horiek edo, eta mundua bidaiatzen eta mundua ezagutzen hasi izan. Sekulako emakume trebea zen eta kasi sosi gabe ezagutzen zuen jendean etxetan lotan geldituz. Gaur egun motxilero bezala ezagutuko genuken modun bidaiatuz urutatu zuen mundua ez behin, baizik eta bi aldiz. Orduan, emakume honekin dako lorpenak izugarriak kontuan edukita garai hontan hain ezagun diren esploratzaileek edo gaur egun hain ezagun diren gizonezko esploratzaile horiek baita sekulako espedizioak egiten zituztela eta berriz bea bakarrekan ibiltzen zala munduan zehar. Sekulako tribu basati eta kultura garai hortan benetan ez ezagunak zian kulturetan barneratu zen, integratu zen eta behaiekin konbibitu zuen. Eta ez bakarrik, bertako jendeak bere etxean hartu zuen, beak bere bidaiakin aurra segi eta mundua ezagutzen segi izateko. Entzule batek diemen dijo, ze crack ida couchsurfinga eginez bere garaian. Hortan ere aurrekari. Bai. Gaina, bere lehenengo bidaian emakume bat ez ezaguna zen, eta badakigu bigarren bidaiakoia izan titula, geografia ikastetxetan eta nolabait kolaborazio batzuk edo laguntzak eta babesak. Baina harrigarriena da nola lortu zuen bidaia osatzea, beak bere kaxa bakarrik, ez? Bai, gainera Berlin eta Parisko elkarte geografikoetan onartutako lehen emakume izan zen. Kolaborazioak bakarrik eginez, baizik eta bera hor aurkitu zuen bere tokia. Ez zela bat ere errasia izango pentsatzen dut momentu horretan. Bai, erabat gizarte matxista baten aurrena izango gainateke eta modu hontako entitatetan handik eta gehiago ez, baina beak lortu zituen leku ez ezagun horiek bisitatzeko aukera horiek gai izan zian garai hortako geografo elkarteak beak baita ze garrantzi eta ze balio zuen ikusi eta nolabait neska honek baita bere taldean hartu eta indako lanak baita ere segurunik zukutzeko, ez? Eta hau zion Ida Pfeifferrek A Woman's Journey Round the Worlden. Ontzia, Mumbaitik basorarakoa jendez gainezka zegoen, esaldiaren hitzez-hitzezko zentzuan. Olde guzti urea untzian sartu zenean, ez zegoen leku bakar bat ere. Batetik bestera joan alizateko, kutxa eta baulen gainetik ibili bertzinen, bidaiarien buru edo oinen gainetik ez ibiltzea zainduz. Egoera larrietan begirada batez nagoen leku aztertu eta zalaparta hartz babesteko inork ikusi ez duen txokoa aurkitzea ohikoa dut. Bila nebilena aurkitu nuen, eta bidaiari guztien artean zoriontsuena izan nintzen. Ontzigainaren popako jangelaren mai azpia hautatu nuen. Bertan kokatu nintzen, berokia zoruan jarri eta eroso egon nintzen, eskuak, oinak edota burua zapalduko zidaten beldurri gabe. Goazen orain Lisa Barbier Kristianiren inguruan hitz egitera Ider. Lisa Barbier paristarra zen, emakume oso interesgarria gaita musikaria zalako, eta kasu honetan etzan biolontxelista normal bat esango dutuna, baizik eta bidaiaria zen, eta ez zenolako bidaiaria ez. Ibili zen Europan zehar, Ingalaterran, Alemanian, Austrian, Danimarkan, eta gurutzatu zuen Europan goralde osoa, eta seguruenik gutako asko sekula zapaldu ez ditugun lurralde izugarri gogor eta bortitzak gurutzatu behar izan zituen, garai hortan gaina bidaiatzeko zeon modu bakarrean, ez? Gurdiakin, treneoan, eta altzan modun elur eta sekulako haize eta klima gogorrek gurutzatuz. Benetan garrantzitsua edo aldarrikatzeko modukoa da, nola garai hortan emakume gazte, gaina ikusten da ederra zala,
eta musikaria zen pertsona batek nola gai izan zen, garai hortan nolabait basatitzat jotzen zian tribu edo kultura berri hauen artean musika jo, eta inungo arriskurik edo inungo arazio gabe integratu eta behien artean gaina famatu egiteko ez. Esaten da, beak musika jotzen zunen basatiak edo lasaitzen ziala. Eta benetan zoragarria jakitia gaur egun guretzat erabat arraroak bitxiak edo ezaguna dian kulturietan ze ondo integratu zen emakume hau eta nola, bere musika zabaldu zuen Europan zehar ez. Baita, kasu honetan bere bidaian eta seguruenik kliman ondorioz gaixotu zen eta kasu honetan etzan bidaian amaiera iritsi edo bere bidaia amaitzea behartua ikusi zen Siberian. Kolera izurreteak harrapatu zulako beha baita, garai hortan oso zabaldua zeona, eta bertan amaitu zula bizitza ez. 20.000 kilometro musika bidelagun izanik. Emakume hauek gainera, orain arte ezagutu ditugun biak eta datozenak ere, begirune berezi bat azaldu zuten euren bidaietan topatzen ziren indigenekin, ez da? Lurraldeko bertako jendearekin. Hori amankomunean dute. Bai, nik uste dut, hau dela, seguruenik emakume izateagatik baita ez. Emakume izate horrek garai hondako gizartean bigarren plano batean zituzten, eta garai hortan egiten ziren espedizioak zian ikuspegi nolabait kolonista batetik ez, gu eta besteak. Beti izango da nolabait paternalista edo ikuspegi edo begirada hori. Kasu honetan emakume hauek baita nolabait behaien ikusegitekan edo gertukotasun batetikan begiratuko zieten munduan zehar edozein lekuta bilatzen zuten hauetako nik uste edozein emakume. Eta horrek dudai gabe, seguruenik emango du ikuspegi humanistago bat, eta beste pertsonaian kasuan ikusiko dugu modun, ez bakarrikoi baita behaien eskubiden alde borrokatzeko grina baita piztuko honek. Bere gutun batetik jasotako testigantza entzungo dugu. Laura Araundik gora ibai zeharkatu ditut, txikiak, ertainak, alandiak. Bide guztia briskan, trineoan, gurdian, eskuean, zaldiez, elurroreinez, ala zakurrez arrastaka. Batzutan oinez, gehienetan zaldiz. Ibaietan, 100 legoa nabigatu ditut, eta 50 egun baina gehiago itsas barean. Kamolkoek, kirgisek, kosakoek, ostiakoek, txinatarrek, tungusek, eta sajalingo basatiek ondo hartu ninduten. Nire biolontxeloa beste artistarik jo ez zuen lekutan jo nuen. Hori da nire ausarkeriazko enpresa. Eta urrengo ere ausarta dugu Alexandrin Tine. Zer kontakutuko diguzu bere inguruan, Ider? Kasu honetan, ikusi du lehenengo pertsonaia ez dela nolabait pertsona humila edo normala, bigarrena izango litzateke ikasketak edukitzeko aukera izan zuen emakume bat, eta bere musikaz biziz edo bere musika zabalduz begiratu zuna, ez? Kasu honetan, Tina izango da familia aberats bateko alaba, eta bai bidaiatzen zutena, baina kasu honetan sekulako espedizioekin. Hau da, guk 19. mendeko espedizio bat imaginatzen dugunen, pentsa diala gurdiak eta 100 pertsona beraien gauzak eramanez. Beti esaten da, kasu honetan asko pekatzen zutela edo gehiegikeriakin. Hau da, beraiek zian pertsona ondo kokatuak, ohituak zaudena behaien kafea, behaien gauzatxoak hartzea ez, eta ez bidaiari izateetetik alde batea utziko zituzten gauza hauek. Justu kontrakoa. Dena gainean eramango zuten, eta gaina beteko zituzten behaien maletak, bidaiatuko zuten leku horietako pertsona garrantzitsuei egiteko opariekin. Hau da, dirua leku guztatik eta objektua leku guztatik. Honek atentzioa izan zuen, eta kasu honetan Alexandrinek pairatuko du nolabait
arazoa honek ekarriko diona, ez? Alexandrinek hasiera batean bidaiatuko du bere familiakin, bere ama baita eramango du bere bidaieta, eta nolapait ezkontza adinean edo zegonean erabakizun ez zula jo nahi ezagunak zian lekuta, baizik eta esplorazio bidai bat nahi zula egin. Bere amak betiko lez jarraituzun, eta kasu honetan bera eta bere bilaguntzaile baita eraman zituzten. 4 emakume hauek, itxasontzi batean sartu, eta Nilo ibaian zehar espedizio bat itea juntzian. Garai hortan, esploratzaile bai gizonezko bai emakumek, nahiko, interesatuak zeuden Nilo ibai horren hasiera puntua zein ote zen jakiten, ez? Ohandikan ez zeuden ziur, eta bazian talde ezberdinak horren bila juten zianak. Kasu honetan, espedizio hau komplikatu zen, eta, ikusi zuten bizitza amaitu zitzaiela azken finean bere ama eta baita bere laguntzailek zian beste 2 emakume gaztei, eta Alexandrin itzuli berri izan zen beste 3 gorpuekin. Baina naiz eta beak nolabait ez lortu espero zuen hori, ez zan fin edo motx gelitu eta bidaiatzen jarraituzun. Kasu honetan, bidaiatzen jarraituzun, ohandik eta handiagoko eta ikusgarri gozian espedizioak antolatuz. Honek zekarri zuen, bide lapurrentzat oso tentagarria izan zen aukera, ez? Eta hola maituzun Alexandrinek sakeatuta edo bere bizian azkenengo egunak desimaitu zituen. Alexandrinek hau zioen. Hemen, Dinka mendietan, Kartum hegoaldean, ikusi dut lehen aldiz esklabo salerosketa. Sekula ez nintzen honela harritu eta hainbeste ikaratu. Mundu guztiak bezala entzuna nuen. Esklabo karabanen deskribapen asko irakurriak nituen, baina ez nuen trafikatzaileen ankerkeri eta zinismoa ezagutzen. Beltz eztari, herri eraso eta erreketagile eta aurkitzen duten guztia suntsitzen duten eta eunaka beltz eramaten dituzten sasi zaintzaileak dituzte. Arabiar eta Europar trafikatzaile horiek. Ibai ertzak orban beltz handiez estalita daude. Inguratu nintzenean, bata bestearen kontra zapaldutako beltzez osatutako oldea ikusi nuen. Zelatatzeko errezago izan zitezen. Denak biluzik zeuden eta gizonek mugitu ezina izateraino pixatzen zuten abeskas lotuta zituzten. Azkeneko kasu honetan kontutan izanik, Alexandrine, boterea ez dakit bazuen, baino dirua bazuen bai, eta hitz hauek entzunda, berak honen inguruan zerbait egitera animatu zen, hau da bere testigantza eraginkortasuna edo mugimendu bat sortu zuen bere inguruan, honekiko, esklabutzarekiko, edo bertan idatzitako hitz batzuk besterik ez dira. Kasu honetan, emakumeek badakigu, nolabait lehen komentatu duna ez bazula beste sensibilitate bat garai hortako gizonezkoak ikusten zuten berdin hori ikusi eta gizonak ez bezala, berak bai, nolabait salaketa bat edo beste epai mota bat egiteko eta bai idatzen zuen horren inguruan, baina ikusten den moduan bere bizia oso azkarra amaitu zen. Ez zuen izan aukera gauza handiek egiteko. Egiptoko bidaia honetan ikusi zuen bere bizitzan lehen aldiz esklabutza eta ez salerosketa baizik eta bizitza normala diren familia hauek nola harrapatzen zituzten, nola bereganatzen zituzten, eta iruditan ikusi duen moduan nola animalia moduan lotuta eramaten zituzten, ez? Horrek bereziki eragin zion tineri. Baina, bidai honetan esan duen modun, erabat lazgarri izan zen modu baten amaitu zen, bere familia gaixotasunez hiltzalako, itzuli behar izan zen, eta ondoren itzuli ordez berriz Egiptora edo Afrika
juntzan eta beste bidai batekin ekin zion. Bidai hori etzun amaitu, kasu enten tuarejak harrapatu zutelako eta esan duen moduan sakeatu zutelako bere esplorazio handi hau, baina bai badaude beste emakume batzuk, eta hori izango da kasu enten ekarriko deun azkena, eta Florence Bonsas izeneko beste esploratzaile honek bai entzun borroka eta ez gaina dauzin moduta kasu honetan esklabutzan aurka. Kontatu iguzu, nola egin zuen? Hori nola lortu zuen? Nor zen, nondik zetorren eta nola lortu zuen guzti hori? Benetan interesgarria da emakume hau Transilvanian jaio zen, eta berezia da bere bizitza, ze Transilvaniako altxamendu hauetan famili noblekoa izan eta famili guztia akabatu zuten. Garai hortan zuten mugimendu horietan ez. Eta zer gertatuko da, nolapait beste bidaiaria zen eta dagoeneko ezaguna zen Baker esploratzaileak topatuko du esklabu salerosketa egiten zuen. Emakume zurien esklabu salerosketa egiten zuen gizon baten etxean, ez? Orduan, erosiko du Florence bere ganatuko du, hasiera baten beha izango da, behai nolapait konpainia edo egingo dion esklabua, eta maituko du berakin maite minduz, maituko du berakin ezkonduz eta guzti. Zorionez, baditugu gutunak eta ikusiko duzu gero nola benetan sekulako garrantzia ematen zion Samuel Baker honek, esploratzaile gizonezko honek, bere emazte izaten amaituntzun emakume honi, benetan ausartazalako hizkuntza ezberdin asko dominatzen zitulako, eta etzulako inungo momentuan bere gizona atzea urten hau da. Bere aldamenean joaten zala esplorazio bidaietan. Ikusten dezuen moduan, bai daude irudi izugarri pila sekulako lanak egiten Samuelenak, ez hainbeste kaso honetan Florencenak zoritxarrez, baina imaginatu dezakegu, ze leku exotikotan ibili izan duzan Afrikan zeharrez, eta esan bezala, beak pairatu zuen esklabutza bizipen horiei esker, bai zuen sensibilitate bat, honek alde batea utzi ezen izan zuen. Eta kasu honetan, beak eragin izan zion baita Samuel bere gizonai ez. Honi esker, behaien bidaia baten itzulera ondoren, lortu zuten nolabait behaiek izatea esklabutzan aurka borroka ingo zuten misioilariak edo, eta itzulizian beste behin Egiptora esklabutzan aurka borrokaita. Eta, oso zail, ze esaten da, behien espedizioan bertan bai azodela nolapait infiltratu batzuk izatez esklabutza sustatzen zuen jendeana, baina bai saiatun hori amaitzen Egipton, ez? Eta Florenceen hitzik ez, baino bere bikote Samuel Bakerrek gutun bat bidalizion bere arrebari eta bere hitzak entzuko ditugu. Bera 130.000 oinez ibili da, batzuetan 16.000 eguneko. Belar erraldoi eta oian trinkoetan barrena. Behin ere etzen igandik oso urrun, bataiaren bihotzeraino munizioak eramanez, azagaiak bere inguruan egan zebiltzan bitartean. Bere laguntzaietako bat alboan hiltzuten, zaldi zaina eta bere zaldi ere bere bistan erori ziren. Segadetan antolatutako herrialde batean, ibilia ginen 7 egunez, elefante bat bera ere ikusgaitz egiten zuten belar erraldoien artean. Proba guzti hauen artean, gaixotasunak zein istripuak ikidin zituen. Nire lehen ministro txiki bezala agertuz, une zail eta arriskutsuenetan, aholku honenak emateko beti prest. Bueno, musika laiagoare eskatuko dut hemendik aurrera, ze sartu gea, ez da, epikotasun horretan, eta oso ondo etorri zaigu, orain arte. Lau emakume hauen historioak, biziak entzun eta gero, zergatik gaur egun, Eider, oraindik atentzio deitzen digu emakumeen ausardiak. Historian zehar bestelakorik erakutsi ez dugu eta. Ez, oraindik kuriosa da nola, olako gauza eksotikoak, esan dugu, ze ausartak ziren. Zezu, emakumeak beti izan dira ausartak. Zergatik izan daiteke hori?
Bueno, ni baita nire ikuspegitik esan dut. Zoritxarrez, historiak beti emakumeak eskutan utzi gaitu, eta ikusi dezuen moduan, lau pertsona hauek ekartzeko inber izan dugu saiakera berezi bat, eta ibili behar izan gara hor arrastak topatu arte hauen inguruko informazioa, hauen espedizioen inguruko informazioa, eta benetan, historian zehar, edozein emakumeekin dako, edozein lorpenen moduan, iskutuan, eta askotan inkluso ikusi duzu ze pasatzen zen Bakerren kasuan bere gizonan esplorazioak zidan, ez bereak ez. Orduan, arrazoi nagusiena, historia bera. Historia ez dutela gizonezko, eta ematen dula oain arte behintzat, transmisioa esati handi baten gizonezko ekin dutela. Baina, bueno, kasu honetan, zorionez, badegu sensibilizazio xamar bat puntu hortan, eta bai saiatzen da fokoa jartzen emakumeen lan, eta emakumeen lana gora ipatzen. Zue gainera, Zumalakarregi museoan, tailerrak egiten dituzue, esplorazioen inguruan, umeei, gaztei, helarazteko informazio guzti hau. Eta emakumeena ere egin duzue, ez? Ikusita, arrakasta izan duela, eta nola hartzen dute, nola jasotzen dute gazte zein, heldu ere horrelako informazioa eta horrelako gauzak partekatzen dituzunean? Harrigarria da, zuk esandako modun, nola ez dugun espero, eta arraro egiten zaigun, hain aspalditikan emakumeak iteko aukera edo ze lorpen zituzten edo ze gaitasun zituzten, ez? Zorionez badakagu pedagogia edo egiteko aukera bai museoan, eta hasi ginen martxoan 8 baino leheno, martxoan 8 bezperako asteburu hortan tailerrak eginez, emakume hauek aurkeztu nizkien parte hartu zuten aurrei, eta lehenengo gauza, sekulako farrek ikusita zerropekin ibiltzen zian sabana erdian, ez? Hori pentsatu izan dut, esan dut, zuaiz bat ere ego parakekin ez dako inungo meritorik, baino, hola, horrela ni txikitan hori pasantzen zitzaidan, ez? Jartzen zizuten soineko bat, eta normalen soinekoa bukatzen zuen esaten dizudan tokian. Orduan, horrelako tokietara joan, eta soinekoa auskalozeto egiten, baina maitena zuaiz gainean. Ni zuaiz gainean, seguro. Hori seguro. Baina egia da, ez? Horrek ere parrarazten digu, baino eurentzat ere gainea zailagoa zen. Horretan esploratzaile izatea, pentsatzen dut. Eta gainea, hori baita da, hauei kritika egiteko beste handicap handi bat, ez? Adibidez, ikusi dugu hau guztitan zarrena, nola zan Ida Pfeifferrez lehenengo emakume hau. Bere inguruan bilatu duen informazio honetan ikusi dugu, bai zara emakume bat, ez zuna inoiz bere gona kendu, eta ez zuna inoiz bere jazkera klasiko alde batea utzi naiz eta edozein tributan neon, nolapait, integratuta edo dena dalakua, ez? Eta berdin baita, nolapait bere handi nahi edo berezko posizio edo klase maila hori eutsi nahian ibilizan Tinekin, ez, Alexandrinekin. Hauek ez da momentu baten erropa klasiko eta janzkera klasiko horiek alde batea utzita ibiliko, baina adibidez Baker bai galtzetara pasatu zala eta bai izan zala gai nolapait gona eta janzkera horiek alde batea utzi eta erosutasunan bila aurrea jaitzeko, ez? Koplak aterako zizkioten. Bai. Nolapait badia kasu gutxi batzuk ze hoi bai izango liakela behaiei asko kritikatzeko aitzakia bat, ez, jazkera, beste hainbat gauzen artean. Segurenik bidaiatzea baita izango litzatekela zerbait oso gogorra. Kasu hortan, garai horretan bidaiatzea zaila zen, turismoatan existitzen. 19. mende erdialdea sortu zen lehenengo aldiz, edo hasi zen, aisialdia edo sortzen, baina turismoatan existitzen, eta bidaiatzea hauek baizian esplorazio hutzak, ikerketa edo zientzia helburu, eta dudai gabe emakume batek egitea oso arraroa zen, eta nahiz eta bazeuden, oso kritikatuak izango ziela, ziur. Ziur. Eta hitz egin dezagun Ormeztiko trenzubiaren inguruan. Inigo hemen zaidugu horren inguruan hitz egiteko. Gauza, kontaiezu, Eider, ze nork egin zuen zubi hori, ze gauza
dakit oso garrantzitsua dugu hemendik gertu eta oso jende gutxik jakingo dute ziur aski. Bueno, lehenengo gauza, komentatu, behin da berriz nabilela gora eta bera 19. mendeakin, ze Zumalakarregin museoa 19. mendeko historian zentratua dago. Baina, Trentzubia perfecto etortze zaigu ze justu garai berdineko da. Alexander Lavallee arkitektoak diseinatutako zubi bada, eta Alexander Lavallee litzateke Eiffel horregatik ezagutuko duzu, Eiffel diseinatzaile famatu hornek irakaslea, Lavallee, ez? Orduan, ormaizte egin dugu, Parisko Eiffel horrean irakaslea zan arkitektoak diseinatutako zubia. Osea, que hori ziur aski, abertze esaten duten tuitzlariak eta hor ditugunak, baina nik ez nuen ideiarik ere eta behasaindarra naiz. Ui! Lotxa gutxiko pertsona. Nik bai, baino ez da inbeste jakin nuela. Trentzubia hau, historia honeko trentzubia da, eta zuk esan dezu moduan ez inigo, zeporira trenen museoa izan aztu zait. Bronka botako diatez, behaiekin kontaktu handia dugu, eta izan antolatu dugu behaiekin, baina, bueno, bertan ikustea ikasetan, hori da, bai. Uste dut trenbidearen, ez, burnibidearen museoa, ez? Orain dena korrika, interneten begiratzea, oraintxe esango dugu. Berez, Azpeitiko tren museoa ditzen diogu, baina Museo del Ferrocarril Azpeitiako burnibidearen museoa. Burnibidearen izango, bai. Behaiek dakaten lokomotora moduko lokomotorak etorriko zian hemendik, eta garai baten usteet, bidaia bai antolatu zala museotik lokomotoran ibiltzeko. Ze, karo, Trentzubia berek izanen, eta gaina, Madrid eta Parisainoko ibilbide osoarek izan, 19. menden, lokomotoratak zabakarrik, hau da, vaporez mugitzen zian trenak pasatu zian. Imaginatu ze, estampa berezia zen magiko izango litzateken, halako tren bat gurutzatzen entzutea eta ikustea, ez? Bueno, esan behar dugu, familia bisitatzeko museo ere badela Zumalakarregi museoa, ez da eider, plan politxak egiten dituzuela, tailerrak ere, gaur egun, hori, beintz eta pirilean zehar ere izango duzuela 19. mendeko esploratzaileen inguruko erakusketa, horrela da, ez da? Bai, bueno, esaten dizuez, justu, prestatu eta terri naiz. Oso ondo! 19. mendeko esploratzaileen erakusketa aurretiaz museoan egon erakusketa bada, eta kasu honetan guk berreskuratu dugu emakumeen foku jarri du momentuan, ez? Prestatu genuen informazio digital hau emakumeen inguruan, baina esan bezala goaz martxoatik edo, bi asteburutik behin tailerrak egiten familiantzat esplorazioan inguruan, emakumeen inguruan, eta adibidez, lokomotoran egingo dugu moduan, gaur egin dugu globo aerostatikoen inguruko tailerra. Baita 19. mendeko dialako, baita esplorazeko erabiltzen zialako, eta, aitzakia politoa dalako, ez? Behin berriz historioa bururakarri, eta, pedagogia itzeko txikianen artean. Eta, aldez aurretiko zita hartu behar dute, berrezkoa da, webgunean sartu behar dira, edo... Familia tailerrak egiteko, bai aurrez erreserratu behar dela benoski, baina museoa bisitatzeko ez dago erreserratu beharrik, badakagu gaina liburuxka berezi bat museoko espazio guztiak bisitatuz jolas bidez, eta galderekin eta modu nolabait divertigarrian familian ezagutzeko museoa, eta ez bakarrekan handiak, baita txikiak, baita ondo pasatzeko eta ikasteko bisita hontan, eta ez da erreserbaik behar. Nire izan ezkeo aurrez abisatu edo, baina libreki eta gainera aurrak doan.
Eskerrik asko, Eider, Arruti Sánchez, Ida Pfeiffer, karri diguzu Lisa Babier Cristiani, Alexandrine Etine, eta Florence Bon Sass, gurekin pasatu dute arratsaldea, zuri esker, eta, gu prest edozein ekimen berri duzuela, beti, gustatzen zaigu horrelako gonbidapenak luzatzea, Hementxe gaude, eta egunen batean bisita junber. Proposatzen ditugun ekimen horietara animatzen garen horietakoa gara. Beraz, edozen egunetan eider bisita joango batzai zuen. Kaixo, bideo dei ezagutu ginean, eta hementxe gara. Garen kafeko famili bisita. Hementxe gongo gara zai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eider. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.